emakumeak nik uste dut hor pauso bat eman dula baita ere aurrera gai askotan. Baina gizona oso zentratuta jarraitzen du askotan bere sakian, genitalean, koitoan, sexualitate aldatu da, eta beti jun behar zara egokitzen, gorputza, beharrak, desioak, gaur egun emakumeak eta sartzaroan ikusten dugu kuriosidade handia dutela, zenbat hitzaldi, zenbat ikastaro, zenbat gauza asko egiten dituzte, proiektuak dituzte, eta hemen baita ere lantxo bat egin beharko luke gizonak. Heziketa sexuala beti egon behar du, adin guztitan, ez da bukatzen adin batean. Divertitzeko momentua da, beste modu batean hartzeko, esploratzeko beste gauzak, askotan gainera alargun gelditu direlako edo dibortziatu direlako, bikote berriak sortzen dira, baina baita ere nik uste dut ja beste kontzientzia batekin, ez dozu errepikatu nahi bikotearekin, senarrarekin edo emaztearekin egin zenuna, eta nahi dozu beste modu batera bizi, askeago, bakoitza bere etxean, elkartu ondo pasatzeko, disfrutatzeko. Nik uste dut, baietz, oso adin polita dala disfrutatzeko.